Eusko Jaurlaritzak ualde arriskuan dauden udalerrien dokumentu baten ari da lan egiten. Gaur egun ehun dira udalerrien kopuru hori. Horietako bat getxo, bertan ualdeak saiesteko lanak aurrera doaz, ingurumen sailburuak prebentzioaren aldea gertu da. Horregatik erraminta teknologiko berri bat martzan jarriko da herritzaingo sailarekin alerta hidrologiko sistema. Honi esker kalte pertsonalak eta materialak txikitzea lortu nahi da.